Jaun Andreok, pilota zaleok, arratsaldeon dizuela, Gasteizen gara. Azken boladako final guztiak, final handi guztiak Bilboko Bizkaia pilotalekuan izan dira. Aurtengo hau ustekabekoa izan da asko eta askorentzat, geuretzat ere bai. Baina Gasteizko eta pilotalekuan izango da urteko azken final handia, lauterdiko txapela jokoan. Enpresa bereko pilotariak nor baino nor, asegartzekoak biak. Alde batetik favoritoa Aimar Olaizola, bost txapel baditu, Kaiolan irabaziak seigarrena helburu. Eta bestetik berriz, Bengoetxea seigarrena, Oinatz, lehenbiziko aldiz iritsi da finalera, lauterdian. Eta honek egin ahal guzti guztiak egingo ditu, Aimarrek aurten behintzat seigarrenik irabaz ez dezan. Jose Antolosa, arratsaldeon. Arratsaldeon, Xavier, arratsaldeon pelota zaleo. Bueno, final handia izango diagu, oraindik ere armaileak ebut xamarrek ikusi ditiago, baina beteko dituk edo bete xamartuko behintzat, zeatekotan ere dozenaren batzuk berak geratuko dituk bete gabe. Eta lehendabiziko partida ere oso oso polita diagu. Titin eta Laskurain elkarrekin finala jokatzera ere iritsi zituen orain urte batzuk. Laskurainen lehenbiziko txapelketan izan zuen ura. Bestetik berriz, Asier Olaizola eta Beroitz eta hemenduk Asier berriz ere estelarretan. Bai, bi veteranok, bai titin da Laskurain, bat titin, oain dala urte batzuk, nik uste joku gehizio zaukela. Eta pixkana urte gantzematen hasiela, eta Asier berriz, oain urte pasatageo, urte oain di, titin baino gazteoa, baina urte udara ikeragarri indik, eta atzera berriz, estelarretan sartzea bentza lortuik, beburue, eta partidu importante jokatzea enpresan. Eta partidu politeek, partidu osagarri politeek, leheneko hau. Eta nork daki, binakako txapelketan nagusian ere ez den horri izango. Teorian bestere batek aukera gehiago lituzke, baina auskalo. Elena Azpeitia, arratsaldeon dizula, zu kanpo aldean zara, zer berri hor? Pelota zaleo, arratsaldeon, hotz dago temperaturari dagokionean hemen Gasteizen euria ere bota du eta hemen aterpean eta kila aurrean alegia sekulako giroa. Bero, dena den esan behar dizuegu ez dela hogeta beteko, eunen bate sarrera daudelako oraindik takilan salgai eta zaila izango dela lepo ikusteak gaur eta hala ere giro paregabea, giro bero-beroa izango dugu noski. Ez dago asko ikusi dugu, mentxe bertan asegartzeko Carlos Arginan opera orantxe sartu berri da, baita pilotari asko, Pablo Berasaluze, Andoni Aretxabaleta, Jon Apezetxea, pilotari asko, pilota giro aparta izan ere badakizue bost urte direla lautardiko finala ez dela hemen hogetan jokatzen, beraz Gasteizen pilota zaleak gaur egun handia dute eta egun handia dute asegartzen, izan ere badakizue aspaldiko partez bi pilotari asegartzekoak izango ditugula gaur hemen nor baino nor. Iñigo Salbidea dugu, hemen gerentea asegartzekoa. Bueno, Iñigo, decía que un día especial para asegarte también, porque hacía mucho tiempo que en el 4.5 no se había una final, bueno, entre dos pelotaris de la empresa. Bueno, un día especial, porque la final yo creo que es un día especial, pero bueno, con la anécdota de que los dos pelotaris son de casa y como digo, pues podremos ver la final tranquilos. Bueno, ¿hay favorito, hay pronóstico? No, yo el único pronóstico y el deseo que tengo es que veamos un buen espectáculo, que la gente que ha venido hoy se vaya contenta, que no haya ninguna lesión porque tenemos a las puertas el campeonato de parejas y si salimos todos satisfechos y hemos visto un buen partido, pues misión cumplida. Es que de casco. Vale, a vosotros. Ba hori se da, denok nahi duguna, alegia, maila undiko, final bat ikustea, Xavier. Maila undikoak dira bi pilotariak, maila ikaragarri dautenak eta eurena ematen baldin badute, finalak ere alaxe izan behar luke. Koldo Aldalur, zu berriz kontrakantxan aldageletako atetik hurbil, zer diozu? Arratsaldeon, seguruenik Elena eta kanpoan daudenak baino epelago egongo naizela hemen oso giro epela ederra dago, gustura egoteko modukoa eta ari zineten finala handia dela eta finala handia espero dugula eta egia esan nik jaialdi osoa espero dut handia, lehendabiziko partida hau ere benetan handia delako, hainbat finaletan ikusten dugu aurreko partida aina undia estena, baina gaur bi bikote indartxu eta bi enpresa ezberdinetakoak ditugu kantxan, eta nik uste lehendabiziko partida honek ere gauza asko eskainiko dizkigula, hori bai, orain arte behintzat, gorrien aldeko joera nabarmen xamarra du diruak, eta lehen bat eta utxarri direnean, 350 milari entzun dugu,
350 bosteuni esan nahi dut. Beraz, alde pixkat badago, naiz eta ez dagoen hanbesteko alderik ere. Lenda biziko hiru tantoak dida batean egin dituzte gorriek, Itinek eta Laskurainek, hiru eta huts. Laskurain. Mikel Beroitz. Titinen gantxoa, eta hasi errek aze utxe egin duen, jaseus? Ba, ez duen tartu izatekoa. Jaseus, ez da inundik inora ere, hor hasi errek atzelaria zazpira bintzatik ari behar zuen, aurkaria. Lau eta huts. Ez baitu hor Titinek gantxoarekin behartu. Jarrita zegoen, hemen txegu zuen, gira. Ez du ia pausorik eman beharrik ere izan, baina tentean txean jo du, eta zuzenean lurrera joan zaio zabal-zabalean. Lauterdien pumpa atera du triziotarrak. Beti izan da Titin hasierrentzat kontrario gaiztoa, beste askorentzat ere bai. Baina hasierrek lauterdian eta ere jokatu izan du Titinen kontra behin ino gehiagotan eta oso gaizki bili izan da triziotarraren kontra. Laskurain, ezkerrez ongi. Beroitz, ezkerrez, ongi atera du. Titinen gantxoa. Eta beste bat, hasier. Ba, joan gota txapagain, jesten, moztutzen, pixkeat horti ematen hasiek, atakea pasatzen hasiek, baina guain, utxik eragarri, indik horra hasierrek. Bai, hasiera txarra mantzio. Itinen sakea, arro luze. Laskurain. Erremate oso ona. Eta behar eskatu zio, gondo eskatu elaskuraine, baina razpitiz etorrean dez, etzio geutxi. Eta Xavier, hemen dut, Roberto García Ariño, Roberto, Arratsaldeon. Bai, Arratsaldeon. Denok etorri gara esperantza hundiarekin. Bueno, finalak itxura ona duelako, baina baita aurreko partida honek ere. Bueno, itxure bai, baina ez da git, hasi eda eskaza, hartu da. Bai, bueno, askotan gertatzen da hori, ezta. Partida hasierak gauza bat dira eta gero gertatzen dena bestea, baina esperantza badu pilotazaleak gaur arratsalde eder bat pasatuko duela. Bai, bai, ni uste dano dagoela egon ondio bat metasetako, hiru partiduekin gozatzeko. Bueno, bigarrengo partidan finalean favoritoa bada, baina erne finaletan gauza asko gertatzen dira. Bai, eta aurten demostra da oinazek oso puntu honin datorrela eta bueno, lehenengo izenda gureko da. Zoze getxoa, demostrau. Zuen enpresako bi pilotari, final honetan. Horrek, lasaitasuna bat aldizue, teknikoei edo? Ba, gaur arte, bai. Gaur arte, ero... Horain ezala. Hori lortzen danien, ja, hori lortute da, bai. Gero, bueno, pelota gaukeratzen unien guruzu zondo jartzi, eta gero, batez be, guruzu ba, gaur partidu hondi bat urtzen da, ja. Ea, alaxi gertatzen den, eta denok ustura joaten gara, eskerrezko, Roberto. Zuri, gracias. Asierren sakea. Bostetik goizutarrak moztu. Laskurainek, eutxi.
Ordu aukerakoa, goizutarrak, moztu bizi-bizi, jasotitinek. Beroitzek, amarrera, jasolasku. Razin baukera, baina urrutian txetik baino zulo hundietzoa, nor Asier Zepon arrabuta, baiz auken txoko onda. Aukera hundietzen, baino bukatzea jundek eta txapazki aldaintzia pelotorrek. Itinei. Bueno, Asiera lan moduzko xamarra izan da, baina ea bada pilotariak berotzen diren. Titin, formadikoa, efektu hundiarekin Asierrek eraman. Zailagoak, errazagoak utzi ditu eraman gabe. Titinen bolea bihurri, Asierre gorri ezin eutxi. Horra burreak hain titinek eta pelota bihurri txindik. Berriz ere dirua doblen. Asier pasatzen utzi dio, 9:04 eraman Beroitzek. Laskurain, kantxa erdian ezkerrez. Beroitz, zazpitik. Osatu gabea, urrundi joan behar Laskurainek. Ongi horraditz. Titin behetik, baina... Ze bote indu horrez, ez tek izan parte honekoa. Barruan izan da, baina kanpoan izan baliz bezala egin du botea. Botea ero hilde, ba, erabat. Erabat, erori da. Erabat. Titinek hor beheti oso pelota zailek. Indarri gabe, baina nola bihurritu du. Bai, oso ongi. Bai, hori jokaldi gutxi ditu, kapazitiko gai dienak. Hor beheti hartu eta besamuturrekin irikitzea pelota ikin bezala. Eta geho botea ez tek izan parte honekoa. Este gantxo bat, Augusto, atzera Asierrek. Eroitz. Mikel. Seitik uartearra. Eutsi Laskurainek, erori eginda. Ongi moldatu da Beroitz. Aurrea, eh? Bai, aurrera Laskurainek eta gantxo bikaina jo gainera. Oso ongi, boleaz, eskuin boleaz, arazo handiak izaten ditu, ezkerra irez beti hobeto moldatu izan da, eta oraingoan, ikusi duzu, zer egin duen. Doktore gurutzatu eta tantoa, berak bukatu gainera, 8:02. Carlos Atxaldeon. Atxaldeon denoi. Bost urte geroago lauterdiko finala berriz ere hemen, Gasteizko Getan. Bai, da ondo, oso frontoi polita da. Beti gustatu izan zait, pelota, frontoi hau. Zeratik oso pelota ibilitea eta hemen indarra behar da. Ez bakarrik ezker eskubi eta indarrare baita. Bueno, ba, finalean normalean onena gaiatzeia eta gaur hemen dauzkau bi pelota bi puska. Eta guaiko partida hau ere nahiko polita uste izango gala. Zeratik oso pelota bizi-bizia dago. Pelota
eskupelota nik oso osasun honakin ikusten dut. Atzo arratsalde bertan ere honitzan Tolosan, afizionatak ikusten da, historizko poza eman nun, ikusten da, 16 urtekoak eta 18 urteko mutil gazteak, zetrebeak, nola sartzen duten ezkerra sotamanoz, eta oso pozik honitzan etxea porru patatak gatea. Gaur ez dakite urduri izango zaren finala ikusiz, kontutan izan da, asegartzeko aspaldiko partez, asegartzeko bi pilotari izango direla finalean. Bai, lasai egi ikusi behar den partida, ni normalia beti, dio, nervioso naiz bestela ere. Eta asegarte aspe finalean, oso nervioso gartzen naiz. Baina gaur, ni uste lasai egi nahola. Emateu, nire bisemei ikuste atorren naizela Gasteizea. Eta, txapelketa da. Baina, bueno, gaur irabazten du, seguru. Pozik nago. Carlos Arginan, oren pronostikoa? Ba, nik uste, Aimarrek irabazik gula, baina nire guztuko izango litzateke, Oñatzek irabaztea. Zeratik, haunditu ingo zan Oñatz. Hemendikan lau bost, sei, zortzi urtera, nik uste, beraren txago izango zala osona gaur irabaztea. Aimarrek irabazitu mordua, eta hoetik gara irabaziko du. Eta gaurko ere, segurazki behak irabaziko du. Eskerrik asko, Carlos, segi gozatzen jaialdiak. Zuei, eta eskerrik, ondo pasa, pelota zale guztio. Carlos Argineno, asegartzeko bazkideetako bat. Zazpitik Mikel Beroitz. Zazpit erdian baztertu gainera, eraman laskurainek, eta ongi kendu. Atzera Beroitzek. Asier. Biurri, baina ongi moldatu da goizuetarra, larri izan da barruan, ezkerra ire luze-luzea, bildu Asierrek. Olaizola. Zabalean. Lasku ezin. Hain gaiztoa zenik ere etziru egin, baina. Ezker orman sartzerako eramaten saiatu arren ezin izan du. Eta pilota aldatu egin nahi dute urdinek. Usarte bat egingo dugu iragarkientzat. Asier Olaizolak txoko handejada kaskarra, titinek ere txokora Beroitzek atzera. Asierrek. Olaizola, atzera. Bai, kondo moldatuek.
Ireki Titinek, atzera ola izolak. Hora, hor gainea, gainea sartuek. Pelota nao, gainea, torreza egu da ezin eraman. Lau eta bederatzi, gaur lehiaketa ere izango duzue, jaun andreok. Eta lehiaketan parte hartzeko bibide eskainiko izkizuegu, bata SMS bitartez. Eta bestea berriz, dei bat eginik, iPad bi bat irabazteko aukera. SMS-a bidaltzea hautatzen baldin baduzue, 25000-ra bidali behar duzue, eta pilota idatzi, horixe idaztea, aski. Eta horrekin ja, gure zozketan sartuko zaituztegu. Eta deitzea hautatzen duzuenok berriz, 905-551-7-7-9 zenbakira deitu behar duzue. Eta bertako jarraibidei kasu egin. Ez da bat ere komplikatua. iPad bi, tablet bi kaina, zuen ganatzeko aukera beraz. Beroitz, eutxi. Laskurain. Eta Asierrek zabalean beste pilota onna, on bat galdu du, ona baino hobea. Oso nabarmena izan baitik galdu dituna gainean, eh? Eta denetan nabarmenena, hau behar bada? Behar pelota bada, gitarri gutxien horrentxe zera malako. Dipa eta efetokin indik, baino efeto handik etziok eman, oso eskura atea zaio pelotoi eta hor utxik eragarri indik. Amarreta lau. Lau galdutako baditu Asierrek. Bat erasoan, hiru pilota garbi, eskuari begiratu dio, zer gertatzen zaio honi. Esan ez edo. Beroitzek ederki erantzun dio sakeari, laskurain. Gaizki joa, jaso Titinek. Bolea atzera Sierre. Ola izola. Bebetik, baina gainean. Suerte ez bain ontan. Nere ustetan. Bai, bai, nere ustez ere gaizki joa. Baina tanto. Txokoan, geratu zaio pilota. Txaparen gain gainean. Gaur lan bikoitza izango du Asierrek lehendabiziko partidan. Berak diardu. Eta bigarnean berriz, ez dakit. Dutxatuta edo gainean jartxeren bat jarrita. Baina botilero lanak, berak egin beharko ditu anaiarekin, hoi bezala. Asierren ezker zeharra, eutxi Titinek, atzera. Ara, osongi markatu aurrundik, horbien tartera, eraman Asierrek, Augusto atzera. Gantxoa, jaso laizolak. Laskurain, seitik. Eutsi Beroitzek, Titinek bolea, atzera Sierrek. Txokora Titinek, txokoan Asierrek ere, eraman Titinek, eta ireki Asierrek txokora, eta Titinek eramaterik ez.
6:10. Eta Salva Bergara dut hemen. Salva, arratsaldeon. Arratsaldeon. Pentsatzen ari nintzen, oraindik enbidia ematen aldu. Horrelako final batek esan nahi dut. Tortzen aldira finalak direnean zue jokatu zenituzten finaleetako oroitzapenak. Bueno, tortzen da, baina bakizu epoka ere pasabiten da, eta bueno, hori unertu behar da, ez? Gure epoka pasatu zen, eta guain tortzen die berriak, eta bueno, nik uste, guain txapeldunak guena dira, eta hori guztua tortzen da ikustea, ez? Ez zaten izun gu gure lanean ere, jendea gaur zegit pixkatu urguriago, eta hemen enpresako jendeak, eta pilota zaleak, eta nik uste dut finalak beti izango duela hori, ez? Ba, hori bat nu pozgarria, ez? Dudik gabe, pues, holoko partidotan, beti beste movimentu izaten da, eta, bueno, ya, importante zertena, pues, no, gero hau bukaera, pues, jendea guztu atatzea, ez? Netzako ira pozgarriena, pues, bueno, gero, ja, historia pasatzen den partidok, ez? Aimarra ari gara, baina Erne Uñatzegin. Beti, batzutan ematen da favorito bezala Aimar, baina Uñatzegin ez dut ikusten dut oso entxufauta, eta ematen aldu, bueno, ja atazten den bestaldea, ez? Horzatik Uñatzegin beti kontu zibila da, zati, bueno, borrukalari handia da, eta ja, bueno, nik uste bastante partidua egita daula, ez? Bukatzeko, txapelketa ederra izan da lauterdikoa, aurten ere. Final handi batek borobildu egingo luke. Bueno, nik uste, azkenen bi pilotariko gena deatu dira, eta bueno, hori ematen du poza, bueno, beti gogena kaiatzen dira, eta bueno, kasu honetan tokatu dira, pues, Aimar eta Uñaz, eta ja partidua borobiltzen den dena, ez? Hori horretan ez dago importantena, baina ez? Ja bukaera bat behar dagoen eman. Erki, Salva, eskerrik asko, gozatu partiduarekin. Vale, zuri. 8:10. Asier Olaizolak airez egina, aurreko berriz suerte ikaragarriarekin egin du. Asier Olaizola, txokoan, Jaso Titinek. Laskurain. Zazpitik aritz. Luze, Asierrek nolabait Jaso. Horre sartu eginda Titin. Ongi Beroitz. Eta Laskurainek 9 baztertutako pilota eramaterik ez. 9:10. Alde handia izan dute gorriek. 5:8 irabazten hasi dira, gero 9:2, baina partida berdintzeko tantu bakarra falta zaie. Azken 5 tantoak jarraian egin dituzte urdinak. Andoni Aretxabaleta, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Egun pasa egitera Gasteiza. Bai. Eta lagunak ikustera. Bai, planearra. Bai. Ja, atzalde, arba pasate egun da, partida bat ikustze. Bueno, ez dizut pronotistikoa eskatuko. Eskatuko dizut, nork nahiago duzun finalera bazte? Nahiago, ez dakit. Igual, hombre, hain barra favoritu, baina hain beste txapela gutxe, igual, ia, oinatze baten bat hartzen da ben, da. Euskarre partizaren gehien bat, baina, bueno, zin maztoi, partio gorra izango bat, nahiago oinatze, baina, bueno, partio politxeia den da, holan guztora txak. Eta Andoniren ondoan Pablo Erasaluze, urrats bakarra falta izan zitzaizun oso gutxi zuri, Pablo, hemen hogetan final handi honetan egoteko. Bai, bueno, partidu gogorra izan zen, da, bueno, azken noen galdu inoen, noen nahi baino beha izan zen, eta, bueno, pena hundia, ez, baino, bueno, egia zen egindako txapelketarekin, ba, oso kontentu, ez. Noren alde? Bueno, nik egia zen biak laguna ditut, eta, a ber, partidu honba joatzen duten, da, jentea disfrutatzen duen, ez. Eskerrek asko, Pablo. Bale, zuei. Andoni Aretxabaleta, Pablo Berasaluze. Oso ondo ez. Hor dira denak. Ikus lehen artean.
Beroitz. Titinen bolea biurri, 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 horretara xe joan da, asierrek eraman, atzera titinek buruz gain pasatzeko alegina, eraman Beroitzek, lasku. Eskuinka da ederra, aurrutira datorra, useiterdian pumpa, bederatzitik, Jaso Mikelek. Asierrek atzera. Gora, eta orain laskuren, Jesus, nora? Titine hasieran errez bukatu zazien, baina baina askotan sartzen nahi dek. Partidu ritmo bat jartzen nahi dek, baina bukatzea kostatik zaitxok. Aukera asko izan dek eta espalditxon tanto egin gabetzeok. Marka gailuan arazoak dituzte, amarna doaz oraintxe jarri dute. Emaitza zuzena. Bai, eta markagailua aipatuta izango dizuet, urte askotan aritu dela hemen markagailu lanetan Anselmo izeneko gizon bat, eta oraintxe hilabete bat istripu baten ondorioz hiltzen, eta orain ordezko badago, eta ez dakit nondi datorren errua, baina bueno, aldaketa dugu behintzat. Amaika eta Amar, lehenbiziko aldiz oraintxe aurreratu dira Olaizola lehena eta Beroitz. Zazpitan, to segidan, sake honen abiadura orduko 100 kilometrokoa eta laskurenek ezin izan dio erantzun. Titin, boleaz Jaso, Asier. Bolea. Gozatu gabea. Eta hor zer izan da hori. Dejada alegina. Nik uste pelota pillatuta zeban bipa eta itzeko. Bai, normalikoa egiten saiatu da, baina ez dakit tarte txikia zuen edo zer bertatu zaio, baina urruti gelditu da. Pixuki zetorrean pelotoi da gainea pillatu intzaio gainea. Da ez zuen jokaldi egiteko erreza zulon harraputa zaukean, eh? Asier baino jokaldi egiteko zuen pelota aukerakoa. Luze-luze atera dugu izuetarrak. Bederatzi tardi amarretik erantzun laskurainek Mikel Beroitz. Dirua pentsatuko duzuen bezala aldatu eginda eta orain parean urdin. Oihukatzen ari dira gaur hemen bildu diren artekariek eta zinez asko daude. Ez dakiz ema daude, baina dozena tarretik urruti ez. Diren denak. Eta hor ontzat eman dute Beroitzen eskuinka da, baina ez dakipanik. Ez ote duen ezker orman txapaio. Moztu Beroitzek, Jaso Titinek. Atzera, eskuinka da polita. Laskurainek larri baina eraman. Dezada kaskarra asiarrena, orain Jaso. Pelota gaiztu ateadik hor. Titin ere gaiztutu egintzaio. Ezker Orman zuen hori ere. Beroitzek, Asier, txokora, Titinek ere bertan, atzera Olaizolak. Laskurain eutxi. Beroitz. Lautik Titin, luze-luze jarri du, moztu Asierrek. Ongi lasku.
eraman Asierre. Atzera, bizi-bizi. Berri sartuta. Ahi, osongi sartu dio, bederatzira. Eraman Beroitzek, Titinen bolea. Jaso Asierrek, Titin, gantxoa. Zugurutzatu, eta orain Komeriak. Eta Asierrek ezker orman jarri du. Pilota hori. Aide, gaukera bizatet Titin, bai ez tegai bukatzen. Ezin bukatu. Azken partziala amaika eta batekoa. Amaika eta batekoa. Amairu eta amar aurretik dira Asagartzeko ordezkariak. Ez tiki, maten alako erakustaldik induena bikote urdinien, baino biduin zebitzen. Aurretik ziko aztenak, titinda bai laskurain. Titinek ebe aukerak ezin bukatu, eta urdin eroitzen du tantok, eta laskurain hor pelota batzutan biguin antzen ibiliek, eta hor amaika tanto. Balekoa izango zen, eh? Balekoa izango zen, oh, bai. Bai, hor alamaten dut, bai. Balekoa izan da hori. Gaurko protagonista nagusiak Aimar Olaizola eta Oñatz Bengoetxea. Eta iritsi diren uneko irudiak eskainiko dizkizuegu, 20 pilota lekura iritsi diren momentuko irudiak. Hemen duzue ordurako euritan zen Gasteiz. Eta Oñatz zuzenean aldageletara hitzik esan gabe. Eta Aimar Olaizola ere bai. Leku beretik. Korrika txikian. Arratsaldeko Laura Galdera hartutako irudiak dira. Eta garai batean finala baino ordu erdi lehenago ere ematen zituzten elkarrizketak, orain berriz iristen direnean ere ez. Eta ez zait iruditzen euren kabuz hartutako emandako ez ezkoa denik. Mikel Beroitz, seitik. Askurain. Eta hori txapara joan zaio Titini, gero eta zulu handiagoa, baina orain urdinentzat, 14 eta 10. Xabierretan erekin Alexis Apraiz. Alexis, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Ai, finale badutela zerbait berezia. Pilota lekura begiratu eta entzematen da, gaur ez dela egun arrunta. Bai, gaur giro aparta ezta. Partidu handi baterako giro polita. Bueno, espero dugu partida ere, giro maila egotea ezta. Bueno, zure enpresako bi lagun gaur hemen. Hor aldageletan beraiekin ere izan zarete. Zer moduzko giroa egoten da beraien artean, hola? Hemendik ordu erdi batera final handi bat jokatu behar da. Bueno, giro ona, baina tentsinoaren nabaritu egiten da, ezta? Final bada, biek irasi nahi dute, biek egin nahi dute lan ona, eta bueno, ikusiko guaer nor duten den hobeto kantzara. Bueno, eta laizter binakako txapelketa izango dugu, azte artean aurkezpena, eta pentsatzen dut, pilotari asko gongo zaletera, jakin nahian, jokatu behar duzuen, jokatu behar duzuen norekin, zuen artean ere tentsio pixkat izango da, denok jokatu nahi jakina. Bai, hori egia da, ez da, minan ez digute zer ezan, zutan zuen bezala etxila da presentazioa, horrein dik ez dakigu nortzu jokatuko dugu, nortzu jokatuko izen etxean, beti dago gogoa horre goteko, ez da, nik uste dut, udan maia hona bandu dala, orain arte oso ongi aritu ari naizela, atzo dena resta bertezia, orain arte ongi aritu naiz, baina beste botai batzuk daude ere maia hona ematen dutenak, pilotan onda diezenak, bero izere hemen dago, oso ongi jogatzen, atzo ibaieko oso ongi jogatu zuen, behin eta albizuk ere bai, eta bueno, ikusko dugu nosatzen diezen. Zuerte izan, txapelketa jokatu ezkero, eta azter gertatzen den, baina dena den, txegi ondo jokatzen, eta zorte. Bale, azkerre asko. Alexis Apraiz. Gernika Lumoko atzelari indartsua. 14 eta 10 segitzen dute urdinek irabazten Titinen gantxoa, eta ino, ederra izan dago. Ederra izan da, toreroaren eginez. Bestiloko jokaldi,
Lehen da bizi gantxua ongi gurutzatu eta gero atzera jotzeko keinu egin eta zinio beto pausatu txokoan Josepiren mezu bitxia. Gaur Olaizola irabaziko dik, baina ez Aimarrek. Aupa Oñatz. Beraz bi partidetako emaitzak eman dizkigu Josepik. Olaizolak lehen bizikoan irabaziko du. Olaizola lehenak eta gero lauterdiko txapela Oñatzentzat. Martin Kakue berriz oporretatik bueltan pilota gosez. Ea bada denon gosea asetzeko moduko partida eskaintzen diguten Martin. Gogoratu lehiak eta hortxe duzuela. Bi bost 0-0-0-ra pilota. Idatzita edo bestela dei baten bitartez parte har dezakezue. Eta parte hartze soilarekin iPad bi tablet baten zozketan sartuko zarete. Deitzekotan, 9-0-5, 5-5-1, 7-7-9 zenbakira deitu behar duzue. Txokoan erki pausatu du eta asierrek ezin. 12-14, bueno, berriz ere esnatu dela ematen dutitin. Orain bata bestearen atzetik bitanto polit egin ditu behintzat. Aurrelarien datuetan ez talde handirik. Titinek 6 egin eta 3 galdu. Asierrek 7 egin eta 4 galdu. Titinenak denak erasoan galduak. Asierrek berriz bat erasoan eta beste 3 pilota oso garbiak eta erasokoa ere bai. Laskurainek egindako bat du, gantxo ikuskarria, galdutakoa giru pilota garbi, Beroitzek egindako bat, atzean galdutako bat, eramateko sakea. Eta markagailuarekin, arazoekin segitzen dugu. 12-14 doaz, eta markagailuan berriz 14-16 jartzen du. Aldea hori da, baina mina tanto gutxiago dituzte. Eta partida 22 da noski, ez 23. Eta ez dakit zer gertatzen den markagailuaren arduradun berriaren esperientzia falta den edo berak ez dio markagailua bera dagoen aldatu beharrean. Otsokiren galdera, Josea, nola ikusten duzu Mikel Beroitz? Garaibateko mailara hurbiltzen dio. Ba, nik uste ondo jokatzen nahi dela. Lehen urten behazte atzelari difentzi markatzeko, baina Aimarrekin da mailako goi mailako aurrelarikin jokatzeko atzelari sendoa, gogorra, oso ona. Lehen urten krisis pasatzen, txapelketan binakakon lesionatu zalako, eskutako mini izan zulako, eta gero kosta indizai horreku behatzen, baina bide honen ikusten dit, eta rekuperatuta. Eta orain, Xavier, aldaketa, itzaldi egin dute elektronikoa, eta lehen goerara, ba, kartulinakin, kartoiekin edo, jarri behar markagailo nola doan, horrek utxik ez du egiten. Amairu eta amalau. Amairu gorriek, amalau urdinek. Sakeak amairu, erreferak amalau. Eta lege zaharreko markagailua jarri behar izan dute. Hau fidagarriagoa beti ere. Eta titire beste tanto bat txokon. Hasieran errez bukatu dik. Denbo askone, onde tanto ezin bukatuz aukerak izan dizkik, baina ezin bukatuz. Berriz ere piztualdi edik. Berriz piztualdi edik. Amalauna.
Beroitz, bederatzitik, eraman. Eta hori, kanpora joan zaio trezio tarrari. Amabost eta amalau. Beste pilota baten bila dabiltza. Urdinak. Olaizola lehenaren sakea. Titinek bolea zerantzun dio. Asierrentzat aukerako pilota. Moztu. Gantxoa, ongi markatua. Eraman Titinek. Bolea, bizia ona, jaso laskurainek. Beroitz, erra du Mikel. Zitu behar bezala aprobetsatu. Laskurain demora eman dio eta ederki eutxe dio. Sora luzeko atzelariek. Beroitz, atzera, Lasku, ezin, hor ezkerra irez, ondo moldatzen da, baina baztertu intzaio guztiz. Ea, horrengoan, parkera joarekin konpontzen diren, baina alderantziz dago, amasei eta amalau dago, amasei gorrik, amalau urdinek, eta alderantziz da, eta nahiko arazo badute, bai. Laskurain, bederatzitik, eraman olabait. Barruan da. Asierrek moztu, Titinek jaso, Olaizola. Txokoan deja da azkarra, eta tanto. Azkarra, eta ona. Oinatz ez oinatz, hogetatik leitzea, txapela etxea, dio. Leitzaldetik ekarri duten pankarta handiak. Goizuetatik ekarritakorik ere bada. Apaparrutxak putzulun, eta zapela aimarren burun, hori zapo izkeran idatzia izango da. Horren dirua doblean, beste kaldera, urdin. Hora, pelotaka da, bero izena. Gaizki jotako oso. Ezker zehar luzea Titinek, eraman nola baita Asierrek, gainera etorri zaio baina. Txokora deja da, eraman Asierrek, Laskurainek atzera. Eutsi Beroitzek, edarki, eman egin dio gainera. Titinek antxoa. Eman dio Titinek, eta Beroitz penatan geratu da. Bai, dezente fobea zuen Beroitzek Asierrek baino. Asko zere zuzenago zuen pilota, eta egokiago kolpea tiratzeko moduan. Baina Asier jokaldian sartuta zegoen. Bero-beroan tira egin dio kolpea eta ezin eraman. Bost urte lauterdiko finalik Gasteizen izan gabe, Josan.
sarrerak dezente merketu dituztek, garestienak 100 eurora jetxita. Hemen jende gutxiago sartzen du, baina alere 100 ba sarrera saldu gabe geratu ditu. Zeren ondorio ote da hori edo zer esan nahi ote du edo? Ni pentsatzen dit krisisen ondorio izango dela. Gainantze finala ikaragarri da. Beti bat zikio hortate iru jolezkeo eta Aimarrekin da beti eske gehiu izate duela sarrera, baina Oñatze maila ikeragarriko pelotariek eta finala alaxe, finala ikeragarri da. Eta niko horren ala pentsatzen dit. Era malaskurainek. Mikel Beroitz labur geratu zaio. Gora pelotoi. Eta laskurainek beste pilota bat zeruetara. Eta horren txarizen ezaten, Josean, Oñaz pilotari ikaragarria dela, eta hauek horixe pentsatzen dute, Arratsaldeon. Bueno, zuek zarete, bueno, zarete. Zutsuenak edo, Oñatzen jarraitzaile finenak edo, esan beharko dugu, guztu iritsi zarete finalera. Ba, bai, eraintza bertan iritzen naiz, badietik nator, eta... Bueno, ia ez gara, bueno, bera ere bai autobusez etorri da Leitzatik eta justu iritsi da, ze oso berandu atea da autobusa Leitzatik. Eta animadietik ere justu, baina bueno, azkenean heldu ea. Bueno, dirua, gartekariek esaten dute favoritoa Aimar dela, eta nik uste dut favoritoa Aimar dela. Baina, behin baino gehiagotan esan dugu, Erne Oñatzegi. Bueno, fraka hauek jantzinitun, ba, Eibarren, Oñatzek Aimarri irabazi zionean, ba, bueno, frontoiei osoan zan, baina ni espero dut fraka hauek, ba... Zurte karriko dutela. Bai, uste dut baiet. Zure fraka baino zerbait gehiago beharko du, baina ala den. Ah, eta kamiseta jantzi, eh? Edo gaur... Gero jarri. Finalerako. Bai, finalerako. Ah, ez duzu eaztu, ez? Ea, suerte izan eta partidu bat ikusten dugun gutxien ez. Ezkerrik asko. Bai, hori espero dugu denak. Bueno, Oñatzek jarraitzaile asko ditu, sutsuak ere bai, eta... Horien arteko bi ikusi dituzue hor, eta horre egin duen aipamena 2008 urtekoa zen. 2008 urtean irabazi zuen Oñatz Bengoetxeak orain arte profesionaletan irabazi duen lehen mailan irabazi duen txapel ofizial bakarra. Aurrez binakako final batera iritsi zen Ruben Belokirekin, ez zuen irabazterik izan. Eta 2008 urtean, ba, ez kostagabe. Lehendabiziko partida Iñigo Leitzaren aurka jokatu zuen. Behar bada Oñatzek sekula jokatu duen partidari gogorrena. Gero Eibarko astelena pilotalekuan, dirua Aimarren alde harrika, 7-8 irabazten hasi zen goizuetarra. Eta Oñatzek buelta eman zion partidari. Eta azkenean txapeldun izan zen gainera. Eta egun hartan Eibarko astelena pilotalekuan Oñatzek Aimar mendean hartu zuen egun hartan, praka horiek zeramatzala esan du neskatxa horrek. Eta hemen partidu aurreaziak, eta zenba garaitan titin dalaskoa jendik gehitzurek askarra metera dituk, bolaraz. Tanto honak eta indizki, baina zenbait gaitan kaskarre bai, bihik, laskurain behare bai, pelota gainea pila tuitizai hemen, ezin jarri zebilek, eta titileke bai. Amasei eta hogei. Xabier, eta gauza hundia izango da, edozein kiroletan final bat jokatzea, eta egia esan ba, enbiria pixka ematen du, lehen Xalba Bergarak esan digun bezala, baina osteratxo bat, bueltatxo bat egin dut hor aldageletatik, eta pilotariak ez daude aldagelan daude, beste pilotaleku batean, atzean dagoen pilotaleku batean, eta behin eta berriz Asier Garzia Oñatzen aholkularia, botilleroa, galdezkat nola doa partida, eta pentsatzekoa da gozamena dela finala jokatzea, baina aurretik pasatzen dituzten une hauek ez dira bate xamurrak izango. Amasei eta hogei. Titinek aterako du ondorengo sakea. Gauzako oso zail jarri zaizkie Aspeko pilotariei. Gogoratu hor duzuela gure lehiaketa. iPad bi, tablet bikaina irabazteko
aukera polita, bidali mezua edo deitu beldurri gabe. Jaso Beroitzek, Titinek txokora, Jaso Asierrek, Titin, tio ezer askorik egin, bolea orain, eutsi Olaizolak. Hor Asier gurutzatu ere eginda, eta Titinek erabaterik ez, 21-16. Hortxe duzue, oso berandu gurutzatu da Horrasier. Oso berandu. Badoa goizuetarra. Erdi-erdiko sakea, Jaso Laskurainek. Kantxoa, Titinek ederki ireki du, hor da Beroitz eutsi. Olaizola. Kantxoa ona izan den ba. Baina txapara joan zaio. Eta Beroitz izaten ari dek laukoten hobena, eh? Bea sendotasune, joku, Ona erakutsten aidek, baino gaiantzeko hiruek baita Asierre gora berakin, gora beratzu. Gauzonak ebai, baino pelota gehitxo galdu ie. Beroitze bakarra galdu du, eta bai, sendo jokatzen ari da. Baina ona erakusten ari da. Titin urrundik sartu da. Jo. Kantxa errin zabalera, bolea. Nola, engainatu duen, eh? Amazortzi eta hogeita bat hortxe duzue. Txokora zijoan Asier. Eta bolea zabalera jo du triziotarrak, dotore. Augusto. Asierrek moztu, Jaso Titinek. Txokoan, baina arro gaizki, Beroitzek apur bat ireki, eta tanto. Hogeita bi eta amazortzi, Olaizola lehenak eta Beroitzek. Lortu dute azkenean garaipena, 9-2 galtzen hasi dira baina. Ez du partida ona izan, Josean, ez da gutxiagorik ere. Ez da gustatu partida. Ez da gutxiagorik ere. Titinek eta Laskoain bibuñi, bleitzuko bik egora berakin. Bekora bera hundikin, da Asierrek ez zatak ibitu partidu ikeragarri indunek. Beak edezente galdu dik, eta hor sendona Beroitz izan dek, eta atzenen, oita bita mezortzi, bikote urdinek, eta bazik, buelta edezente eman da. No, ez zatak irutio, olako, alako meritxuk indunik, partidu nik ola buelta eman da irabazteko, eta... Baina, norbait ematekotan, irabazi duten eiman behar, eta irabazi dutenen artean lan hobea egindu zalantzari gabe, Mikel Beroitzek. Asier Olaizolak baino, baina Asierrek ongi jokatu gabe ere garaipena, hori anaiaren zatere sinatuko luke ondorengo partidan. Hau etxek dira partida honek utzi izkigun estadistikak, eta unionetan datoz kantxara bi finalistak, Aimar Lemizi, Oñat Zatzeti Darraiola, Titinek egindakoak 11 izan ditu, sakez bat, aire 8, moztuta bat,
atzean bat, galdutakoak 6, Olaizola berriz egindakoak 8, galdutakoak 5. Laskurainek bat egindu, airez galdutakoak 5 pilota garbi, Beroitzek 3 egin ditu, moztuta bat eta atzean 2, galdutako pilota bakarra. 521 pilotaka da, 54 minutu eskas partidak, 23 minutu pasatxo jokoak. Etenalditxo bat egingo dugu, eta gogoratu jaun andreok, gaur Gasteizko 20 pilotalekutik, lauterdiko txapelketa nagusiaren finala undia eskainiko izuegula, urteko azken finala. Eta pilotari undiak biak ere, Aimar Olaizolak 6. Txapela lortzeko aukera, Bengoetxea 6. Berriz, lauterdiko lehenbiziko finala du, ez du oraindik txapelik. Beste zenbait txapelketatan, Nafarroako lauterdikoan eta Sanfermin torneoan eta mendean hartu izan du Aimar, baina lehenbiziko aldiz aurten sartu da, lau oberenetan ere, gero finalean sartzeko merituak ere egin ditu, eta orain txapela nahi du Bengoetxeak. Favorito, Aimar Olaizola, apustuetan oso-oso garbi izango dira gauzak, pronostikoak oso-oso garbiak dira, baina Bengoetxea ez da edozein, argi! Partida oso osorik eskaini nahi dizuegu, eta partidaren aurretik ere baditugu kontu interesgarria zuei eskaintzeko, aurrez utxartetxo bat iragarkientzat. Arratsaldeon berriz ere pilotazaleok, Gasteizko 20 pilotalekutik. Aimar Olaizola eta Oinaz Bengoetxea. Bi pilotari haundi hauen artekoa izango da. 2012ko azken txapela, azken finala. Bi hauetako batek irabaziko du, aurtengo azken sari nagusia. Eta hemen duzue Oinaz Bengoetxea, serio demonio mutila. Badaki, orain arteko partidarik bizi osoan jokatu duen partidarik garrantzitsuenetako badela. Gazte-gazteri jokatu zuen lehendabiziko finala, Josean Ruben Belokirekin binakako txapelketan parte hartu. Eta, ja, lehenbiziko aukeran sartu zuen finalean, finalura irabazterik etzian izan. Geroztik binaka ez du gainera sekula finalera iritsi. Buruzburu 2008an sekulako balentria egin zian, baina beste finalik ez dik jokatu buruzburu ere. Eta, bueno, ba, hirugarren finala izango dik, lehenbizikoa binaka, beraz, bigarrena buruzburu kantxa osoan, eta hirugarren hau lauterdian lehenbizikoa galdu, bigarrena irabazi, eta orain lauterdikoa irabaziko ote du. Zaila zeugek, ez da garreza, aurre gaina Aimar zeugek, baina nik behe jokue... joku handi ez duke beak, mutil gogorra, langilea saiatu, defensa ikaragarria eta kalitate handikoa. Kontrako jokaldi horietan da, jo arrisko handi gartzizkik eta egun hona balin bat zeugik irabaztea. Beak oso ondo jokatu gartzeko irabazteko, eta igual Aimarrek zain ondo, baina irabaztea dudik ez baukela irabaztea. Beak inberrezeko aurrena oso ondo jokatu, irabazi nahi balin badu. Bero, badakizue... Bueno, hemen dituzu, gure atxuak ere, beti bezala. Pastak eskaintzen, eta gero kobratu igual. Gaur gauean horri izango dituzue atxuak, lauterdiko saio bereziarekin. Eta badakizue pilotazaleok, lauterdian, kantxa osoan, zein binaka, dudako jokaldi asko izaten direla. Tenisean eta...
ba, jarri izan dituzte teknologia oso aurreratuak eta pilotara ere behar bada egunen batean, euskal pilotara ere iritsiko dira, baina hor izaten dira epaileek dida batean hartu beharreko erabakiak eta erabakitzeko bat ere errazak izaten ez diren jokaldiak ere bai. Ta gainera, pilota bat marraren gainean edo gain xamarrean edo jarrita ere, badakit batzuek bai hau barruan da esango zenuketela eta beste batzuek berriz, ez? Hori ez da balekoa, hori falta da. Beno, nik uste irudi hauek lagunduko dizuetela gauzak argixeago izaten. Begira. Zertzen hori, balekoa? Txartzat eman beharrekoa? Beno, ba, begira. Hau, ez da balekoa noski. Hor, pilota, arrastoaren gainean dago. Pilotak arrastoa ukitu egiten du. Hau ez da tenisa. Tenisean arrastoa balekoa izaten da, baina euskal pilotan ez da balekoa izaten. Ezkerparetan ez da balekoa izaten. Beraz, hori txartzat eman beharrekoa da, kanpoan izan da. Baina ondorengo hau ikus dezagun. Zer da hau? Zer iruditzen zaizue? Balekoa dela ala ez? Ikustazue. Pilotak ez du arrastorik ukitzen. Baina ala ta guztiz ere, zentimetro asko geratzen zaizkio. Hor ipurdi handia geratzen zaio arrastoaren gainean. Milimetro bategatik libratu egiten du zabaleko arrastoa. Baina 64 milimetroko diametroa duenez eta lurrak 10 milimetrotan bakarrik ukitzen duenez pilota hor 26 cm geratzen zaizkio arrastoaren gainean, baina kontaktorik ez dagoenez, 26 mm geratzen zaizkio zabaleko arrastoaren gainean, baina kontaktorik ez dagoenez, bisualki zati handi bat kanpoan dagoela ikusi arren, hori balekoa da. Nik uste orain garbixeago geratu zaizkigula gauzak, ezta? Eta hori, Josean, bapatean erabakitzeko ez ditu, gauza errazak, eh? Ez, zabaleko arrastoek eta gainen egon ezkeo eta izatetu pelotako dudia hundiko dienak, horri ikusteanak. Batzutan ematen dik, barruk dienak, barruk aldeti izan dik, epa. Frontoien barruk aldeti, arraston barruk aldeti izan indipa botea. Da askotan ez dakik kantxan indun, ukutxu duen, dudia hundiko pelotak izatetu. Eta zabaleko arrastoa behar bezala zurezkoa edo txapa denean, txapa denean, laguntzen dik, hotxak laguntzen dik, baina pintura soila denean askoz ere zailagoa da, orduan bai dela zaila erabakitzea. Horretarako se jarrita daude, txapak ere, aurreko orman bi, behean eta goian, ezkerreko orman beste bat izaten da, eta gero zabaleko arrastoak ere, ba, zurezkoa edo txapazkoa edo behar du ondo bidean, epaileek lan zail horietan laguntza izan dezaten, baina ez tarbeti erraza izaten, zurak ere ez baitu beti atera behar duen otsori ateratzen, txapa ere ez da beti jarrita egon behar duen bezala egoten, eta barrualdean ere batzuetan barruan izan arren ateratzen du halako hots engainagarri bat, eta beti etortzen zait burura Azkoitiko Torres epaile zena, ura oso profesionala zen, eta pilotaleku bakoitzean, batez ere pilotaleku berrietan, pilota hartu eta atzeko kuadroetatik aurrekoetaraino, atzeko hormatik aurrekoraino joaten zen, bote txikiak emanez, arrastoaren barrualdetik, ea, hueko hotsa nun ateratzen zuen ikusteko. Azitare askotan egoten dek, eta bote txarra askotan egiten dik hor, arrasto inguru hortan, eta frontoi bakoitzen bezeak izatezki, bai. Tira ba, onelaxe daude gauzak, eta hemen protagonista nagusietako bat, Aimar Olaizola, goizuetarra, bera bakarrik da, lauterdian bost txapel irabazi dituena, aurrelaria, 93 urte, 88 kilometro bat, eta 83 zentimetro. Lekunberriko jaian jai pilotalekuan egin zuen debuta, Aspe enpresarekin 1900 eta 1918 urtean, buruz buru, iru txapel ditu, 2005, 2007 eta 2012 eskuratuak. Lauterdiko bost txapel, orain 10 urte lehenbizikoa, 2002, gero 2004 eta 2005, 2008 eta iaz bera izan zen txapeldun, iru joren aurkakoa irabazien baitzuen. Eta bada zerbait, Aimar Olaizolak lortutakoa, eta Bengoetxeak berriz. Leitzan orain 28 urte sortutako mutilak, 77 kilo, metro bat eta 77 zentimetro,
2000 eta bigarren urtean egin zuen debuta Iruñeko Labrit pilotalekuan orain dela 10 urte, buruz buru txapeldun izan zen 2008an, Binaka txapeldun orde izan zen 2005an, eta Nafarroako Lauterdian edo San Fermin torneoan azken bi edizioak irabazi ditu, eta han bai Irujo eta bai Aimar mendean hartu izan ditu. Xavier segundo bat San Fermin torneoan, baina buruz buruko torneo txapelketa ofizialean ez oraindik. Aurrera Koldo. Bai, hemen txedut hasier, 10 segundo garrik. Iritsi dela unea, Xer Gartzia, iritsi dela unea. Hemendik aurrera urrengo ordu bete hontan erabakiko da dena. Hala da, ez, iritsi da unea behingoz eta bueno, hemendik aurrera ordu hontan gure jokoiko benatea eta ber ze gertatzen den, ez? Utila ondo dago. Bai, egizan bai, ez, oso motivatu da, eta ikeragarrekin dago jokatzeko, ez. Hilabete hau pixkoa luzein zaiu, baina ez to motivazioik apenas galdu, eta, bueno, izan dudun virus horrekin ez dare, ongi gaude, eta, bueno, alde hortatik ba, dauku uno bena ateratzeko gogoakin. Zorti zen. Eskerrik asko. Eta, Asier, hemen dut, Asier, iritsi daune. Bueno, atzera penak eta kontuak, baina azkenean, orain txaziko da partida. Hori da, ez, ja, haimez espero zen partida, ba, bueno, orain txaziko da, eta, ber, partida honetik, bueno. Ia ondo dago. Bueno, ligi ya me zein ongi ez dut ikusi entrenatzen, baina bueno, nik uste gaur partiduko tensio ginta ba bueno, diferente izango dela, eh. Zurte izan. Vale, eskerrik. Ez du dutxatzeko ere astirik izan Asier Olaizolak. Gaur botileroak biak dira Asier. Eta bozkora joan bitartez Manolo Zubillagak diardu pilotarien aurkezpena egiten. Urrunda hundiagoa, oinatzen zaleek, Josean, normala ere baduk. Aimarren zaleak oituta, bai daudei hau finaletan ikusten, oinatzek berriz, 10 urtean hirugarrena besterik ez dik. Eta beste aldetik, beste atzenen, Aimarrenak edo oinatzenak ez dienak, be alde jazten jok, debilen alde pixka bat beti. Ia Aimarrek, bortxapela, seigarrenan bine. Bueno, ba, sakea urdin, Bengoetxea seigarrenaren zat. Eta sakea oso, oso garrantzitsua izango da gaur. Sake zasmatzen baldin badu. Hemen pilota asko ibiltzen da. Defensarako esker gaiztoko pilotalekua da oso. Eta sakean asmatzen baldin badu ondoren izango ditu aukerak. Txapeldun bat dut ondoan, hain zuzen ere hemen txenbertan, Gasteizko Getan, Lauterdiko txapela lortutakoa. Mikel Unanu, arratsaldeon. Arratsaldeon. Sakea urdin. Bai. Sakea garrantzitsua izan daiteke partida honetan. Bai, ni uste dut Bengoetxentzako sakea importantea dek, asmatzen du sakiakin da sake remate egingo du. Urdin ala gorri? Hombre, favoritoa izango da Aimarrek, baina ni uste dut oinatz daka bere gauzak irabasteko, ez? Oroitzapen onak Gasteizko Geta honetan. Bai, bai. Ja pasain da, baina bai. Txapela txian ondo gordeta. Ondo gordeta. Bai. Eskerrik asko eta goza partiduaz. Bai. Mikel Unanue, Lauterdiko txapel bat ere badu, bai. Patxi Eugiren aurka hementxe Gasteizko Hogeta pilotalekuan irabazi da, gauzak ez ziren ongi hasi. Mikelentza, baina gero partida irauli zuen. Patxi Eugi erabat lotuta ibili zen egun hartan, baina Mikelek merezimendu osoz irabazi zuen txapela eta izango du, bai, ongi gordea Lauterdiko izarra undietako baten kontra irabazitako txapela gainera. Eta argindarrarekin ibiltzen den markagailua martxan denez eta ustez itxura honean, bueno, dana prest final handiari hasera emateko. Berriz ere bere onera ekarri dutela ematen du markagailu elektronikoa. Arratsaldeko 6ak eta 17 minutu dira. Eta oinatz Bengoetxearen esku izango da aurki pilota. Eta maik aldez aipatutakoa dirua gora eta bera, azkenean 200.000. Hau da, 20.50 azpitik. 40.000 beraz, benetako dirua. Elkarri bostekoa eman diote, Aimarrek pilota itzuli dio Bengoetxeari. Eta hasi da finala Jaun Andreok. Aimarrek ongi eramandu sakea. Sotamanoz luze. Jaso Aimarrek, etzen erraza, eh? Zabal-zabaletik. Txokoan jokaldia. Ederki Aimar, osongi ere.
abal zabalean, oso zabalean zuen, baina ezkerrez jarri da Oñatz, eta lehendabiziko tantoan ere erakutsi di, Josean, asko arriskatzeko asmotan etorri dela Leitzarra. Bai, etzo dudik, Asier Oñatzeka asko arriskatuko da, eta horra biledek, eta egun hona bali mau mine ikabazen, dene ikezien mine, egun hona unen. Baina asko arrisko ondik hartze egituko nene, bak izizatean, ezpai ateatzen, ezpaiek eune, ateatzekoa, bakik, hor, tanto beste alde eroiko jok. Eta, oain kontan, Aimar gehiena guztatu zatak, hor pelota bat, pasatu dago pelota nola eraman duen, Txokoko ura. Txokoko hau lau kuadro gortatik, eramandik, ia pasatutako pelota bat. Pilota zaila eta baztertutako, gainera. Oso pilota zaila zuen. Gaur urrutitik ezkerrez jokaturik Oñatzek eta beburu esaldurik. Hor Aimar errez ditxe alako, eta gaur txokoa jodik gainera eta beha engainatu indik. Oai, ikusiko jo, pelota famosoi. Bai, Aimarren pilotak gehiegizkoak zirela. Bat bereziki, baina biak ere gehiegizkoak zirela. Frontisetik asko irtaten direnak eta oso botetsuak esan zuen. Oñatzek, ikusiko dugu ba. Oñatz aurreratu eginda, Sotamano zerantzuteko asmotan. Baina pilota horrek pisu handia zuen eta ez du jasotzerik izan Leitzarrak. Bi eta huts. Eta gauzak ez dira ongi hasi, Oñatzen zat. Hasi besterik ez da egin hau, baina... Eta orain berriz. Eraman beharreko sakeo iztik eraman. Bote saiatu da eta horri ere zin behar bezala erantzun. Iru eta huts favorito aurretik. Eta ez da hori oso ona. Partidaren emozioaren zat. Ola izola bigarrena. Jaso Oñatzek. Aimar baztertu egin zaio, baina sartu egin da eta txokoan utzi du Oñatz zeharo engainatu da gainera. Lau eta huts berriz ere markagailu elektronikoa itzali zaigu. Ez dezatela gehiago martxan jarri ere egin. Eta finala Gasteiza ekartzea gauza ederra izan da. Arabako pilota zaleen zat, baina gero hori baino itxura hobea eman behar da, Marka gailua behar bezala dabilela egiaztatu eta pilotaleku moderno eta ongi prestatua daukatela erakutsi behar da. Eta Oñatz bera oso aizki, Hasiera oso txarra eman zio, oso txarra ere. Egin beste buelta eman finalari, gaurko egunari, eta gauzak ezin okerrago hasi dira Leitzarraren zat. Amabi pilotaka da eta bostanto indaia, Aimarrek. Amabi pilotaka da. Oñatzen aldeko oiuak, animoak, hori eraman du, Aimarren gantxoa ederki, sei eta huts, ez dago barkatzeko Aimar, Oñatzen zat atxeden aldia eskatu du Asier Gartziak, eta gu iragarkietaragoaz.
hostia. Sei eta hu, saurretik, Aimar Olaizola. Amabost pilotaka da besterik ez. Etenaldi eta guzti, 6 minutu eta 20 segundo une honetan. Ea, reakzionatzen duen Oñatzek. Eta Aimarren pelota guai izan dio, eta ez zanak irutio, hola, esageratu eta itxusi eta zirontan bintzat, ez zikitzen pelotateako zuen. Baina, hau ez zikimaten, hola, esandakoa bezintzea honik, eh? Horrein goan, luzegi erantzun dio berriz. Gauzak zeharo okertu, eh? Bai, okerra zuen. Zeharo okertu. Lotuta, gaizki, nervioso, galtzaile, eta partidun dezin sartu zebileko baiete. Eta aurra ziak, eh? Zazpita huts. Zazpita huts. Eibarren alaxi. 2000 eta zortzian, Aimar irabazizionean ere, alaxi hasi zen, zazpi eta huts galtzen. Aurrera doa, ez. Botez erantzuten saiatuko da. Erantzun dio. Arro-arro, Aimar, txokoan luze, eutxi Bengoetxeak. Txokora Aimarrek. Iaso. Olaizola. Gantxoa. Iaso Aimarrek. Aurrera egin du Oñatzek, baina Kumpalaster sartu behar izan du eta ez din. Tanto honetan txe izan du lehenbiziko aldiz Oñatzek. Aimar dantzan ibiltzeko modua, estutzeko modua, zabalera ideki duen pilota hartan asko behartu du. Baina gero aurrera egin du, pilota erori eginda, Kumpalaster ez du behar bezala moldatzerik izan. Abila da, oso oso trebea da jokaldi horietan, baina gaur ez du behar bezala moldatzerik izan. Zortzi eta huts, oraindik ere zailagoa. Denboik ez joan eman nahi, hor Aimar pelota ikeragarri eramandik hemen, eh? Luza-luza inda, eh? Eta geho denboik ez joan eman nahi aurre indik, eta hor botez plasterren beti ditu, pelota ikarrizkutsu. Josu Arrietak, Egurre Oñatz, estatuatuetako Floridatik finala ikusten, goraintziak Markinako lagunei eta tabernatik irten, noiz edo noiz. Oier Bidartek, aupa Aimar Bartzelonatik. Eraman Oñatzek. Moztu, Aimarren aukera, gantxoa, Iaso Oñatzek eta bildu, ea hor zer egiten duen. Ezker hormara, Aimarrek eta tanto, erabat nagusitzen ari da, bederatzi eta huts, hogeita amasei pilotaka da besterik ez. Bederatzi tanto erabakita, oraintxe bederatzi minutu partidak. Bi atxo, zein baino zein famatu ospetsu eta maitagarriak arratsaldeon. Arratsaldeon, Elena. Zer moduz? Hemen ere bai. Hemen ere bai, nun bestela, hemen gaur egon behar da. Hemen egon behar da, maita nahi ez. Txoin pixkatu, txoin. Pilota zaleak edo pilotari zaleak. Ni segurako disgustu egin abelena. Baina nik uste toa ingo ontan buelta emango jola Oñatzek. Horreko tantu ingo uta, ze galdetu jazu barkatu, ez dizut batxo. Ez dizut batxo. Pilota zalea, la pilotari zalea. Pilota zale eta pilotari zale, bilak. Hola da, galleta hona helzu, surtidoko etara. Merienda turta torri altzeate. Ez, merienda, oan merindatzeko asmuekin, eta jakinda honea torreko zinela. Hartu, hartu da zailena, hartu. Plastikozko hartu, goxo nahi izateata. Amarreta huts, eta orain txistuak ere badira hor, etenaldia eskatu derriz, Asier Gartziak. Oñatzen zat, gauzak ezin okerrago abiatu dira leitzarraren zat. Eben txistu izan dira pasatzeko nukutu diolako. Baina Aimarren etzako, zei ikusiko. Zei diruitzen. Beste utxarte bat egingo dugu iragarkientzat.
gaur egin zbitu izan. Amar eta utx Aimar Olaizola irabazten. Bigarren etenaldia eskatu du Asier Gartziak bere mutilarentzat, lehengusuarentzat. Ea, bere onera etortzen den Bengoetxea. Berrogeita iru pilotak da besterik ez. Aurrera egin du Oinaz Bengoetxeak. Eta ezker Orman sartu zaio pilota. Aurrera egite erabakizkero. Asko arriskatzea da. Errekurso haundiak dituzte. Gaur egun hainbat eta hainbat aurrelarik. Eta alkarri sakerremateko ze hoi kendu nahi. Baina, botea jarrizko zazpiti errestatu behar kentzea zaileek eta ge hor Aimar egizkutatu itendik, hor ikusi etalto pareaten eta hoi kendu nahien baino gaizkize bilek. Gaizkize bilek presaka eta nik uste lotu dateala eta ezertan ez dikasmatu, ezertzaio batea. Eta pasara ikeragarri ematen ari de gainean jokatu gabeia, eh? Eta Josean hause izan duk sakez egindakotzat apuntatzeko moduko lehenbizikoa, eh? Bai, bai, bai. Sakearen bitartez sei bai, baina sakez egindakotzat apuntatzeko modukoa, sakek benetan gaiztoa, hause. Hoi gora berriz. Eta hau ere gora, hau ere eramatekoa. Eta sake eramale ona, oinaz baino gaur benetan gaizkize bilek, ia seigarrena. 2008an Barriolaren kontra finala irabazi zuen hartan, sakatzaile handi bati egin behar izan zion aurre, atzelaria izan arren Abel Barriola sakatzaile ikaragarria da, baina orduan arritzeko moduan aritu zen. Arritzeko moduan gaur berriz oso kaskar dabil. Ea, ea, erreazionatzen duen, beste itxura bat ematea lortzen duen gutxienez. Aimarrek bebetik ireki, arro-arro, luze jarri du, Bengoetxea, Aimar. Ormabikoa, jaso Aimarrek, txokoan, eta hause Leitzarraren lehen da biziko tantoa. Bat eta mairu. Bai, hankaz nola done, Aimar, eh? Ze pelota arrematu, eh? Bipa eto ikaragarri izan deke, eh? Jontxu Martinezek dio, ze erraza den Aimar zale izatea. Madrid edo Barça zalea izatearen parekoa da. Xabier eta Martina mendut, Martina luzteza, Martin. Pilotari bat sufritzen ikustea, eta nik uste dut gaur oinat sufritzen ari dela. Partida zera hontan behintzat, kanpotik ikusita pena edo pixkat animatzeko gogoa ematen du. Bai, bai, batez ere pelotari bat ola, batez ere nik oinaz ikusten dut oso urduri. Hasieratik, ez da partiduan sartu, sake erresa galdu ditu, eta bai, oso partidu dit kanpo, ez da, orduan hola pelotari bat ikusten dezunean, ba, na final handi baten, frontoiala ikusita, ba, pena ematen dizuta, nahi dezu lagundu, baino asko aldatu beharko do partiduan sartu nahi balin badu. Aimar bere joko egiten nahi da, gauza handinik egin gabe, baina oinaz bere lekutik kanpo, oso urduri ikusten dut. Baina Aimarrek ez du inoiz aukerarik ematen, hori lekontutan hartu behar dugu honek beti behartzen du aurkaria. Bai, Aimar bere ematen du, finaletan, eozin partidutan bere ematen du, eta guain, azken alde honetan oso momentu honean dago, eta gaur ere ematen du, ez dola ezer egiten, baina amairuta bat jarri da irabazten. Zerren esko, bale. Bengoetxearen sakea, bigarrena izango du, lehenbizikoa, txaparen erabakiz. Ea, orain honetan zer gertatzen den. Oinaz bila doa, eta nio, jauzi egin behar izan du, eh? Jauzi egin behar izan du, pilota hori.
Ezkerra irez, behar bezala jotzeko, baina ederki gurutzatu du. Bueno, 2:13. Dotorea izan da. Badoa Bengoetxea. Sakez asko asmatu beharra dauka. Markagailua itxuratzeko ere. Hau Zabalera joan zaio. Nik uste nahi gabe. Oinaz, txokora. Aimarrera ziritx, erra ziritxi da. Txokoan luze, ederki, Aimar ongi. Gurutzatu dagoa, baina hor ere, ederki moldatu dago izutarra. Txokoan jokaldia, ongi Aimar. Ola izola, ezker hor marantz. Ongi moldatu da Oinaz. Bolea gaiztoa eta tanto. Arrigarri aipatzeko tantotan. Aimarren defensa. Aimarren defensa. Eta izatea bizo jaten. Hoi ikaragarri izan dut. Horixe izan baitate igarria, esaten asterako ere ia sumatzen zuen zer esan beharruen jotxan. Benetan, arrigarri edu Aimarren defensa. Beti ongi jarrita, baina gero hankak eta prestakuntza eta... Tanto hau ikusteko izan dut, bere erakutsiun defensa, ze hankak eta ze erakutsiun. Oinatzek egeinan haste izkin bere jakin da behar joku azkarrekin, baina Aimarren zin belekuti ateatzen. Eta tanto ontan pelota ikusgarrik eraman dizkin gainea, errezan baten dik gainea beha ikusuta. Xamar ezote pilota zaleak. Hau baino borroka undiagoa espero genuen. Favorito Aimar izan arren, Oinatzek estutu galanta emango ziolakoan zeuden pilota zaleri gehienak, orain arte nagusitasun haundia erakusten ari da. Kanpora joan zaio, Olaizolari, hause Aimarrek galdu duen lehendabiziko pilota. Txaldeon. Ara, txaldeon. Zu Aimarren lagun-laguna zara, baina tira, pentsatzen dut pena ere hartzen ari zarela, Oinatz ikusita. Bai, bueno, pilotari guzti badakigu zer den hori, eta bueno, ez da, buruik izaten ola, ole hotxe, ez, baina bueno, sufritzen nahi da, eta bueno, baina final bat da, Aimarre bere egin behar duta, ira asterate barra duki, baina bueno, Oinatzek egon digan amala utiliru dut, eta bueno, igual lan gexio ingo du, eta soltatzen bada, ba, lan emango dira, ez? Iruitzen zaizu, baduela orain dik aukerari. Bai, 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 San Fermin torneoko finalen ez azpita, utxas izen galtzen Oinatzek ira zintzion, hemen pilota borobila da, baina bueno, ikusi eta Aimar aurren tanola idean jokatzen, ba, saltxe marri guztut, ez? Eskerrik asko, Jon. Hale, zu. Lauan bote, atera du Oinatzek. Aimarre pixkaba gorputzera sartu zaio, baina ongi moldatu da. Bengoetxea! Txokoan... Ireki Aimarrek barrura egin dio, baina... Ordu aukera, lekuzkanpo zeukan ba, Bengoetxea, horreztu asmatu. Ireki Oinatzek, ongi Aimar. Bolea! Eta hor oso betik ezin. Lau garrena, leitzarraren zat, 4:14. Gogoratu jaun Andreok... 13:00 aurreratu dela Olaizola bigarrena, eta lehendik ere pronostiko oso argiak zituen final batentzat, ba
etzen bat ere egokia hasiera hori, emozioa tokitara joaten da horrelakoetan, baina pixkanaka ari da oinaz bere onera etortzen. Partida irautzea ia ezinezko izango du, baina tira, azken utxartea egingo dugu iragarkientzat. Eta amalau, Oinatz oraindik ere aulkian, Aimar itzuli da kantxara. Oinatzek berak eskatu dio hemen Asierri, muitu hankak astindu batzuk emateko. Alegia Oinatzen aldeko oiuak askoz ere gehiago eta ozenagoak dira, baina denen beharra du Leitzarrak. Lauterdiko txapelketan sekula baino emaitza hobea izan arren, orain arte ez baitzen inoiz lau oberenen artean sartu. Horrelako pasara bat hartuta etxera joan beharra gogorra, oso gogorra litzateke Oinatzentzat. Bengoetxea. Zabalean du Aimarrek, baina edarki erantzun dio. Moztu Bengoetxea, txokoan luze, eta Aimarrek airez nahi zuen eta baztertu egintzaio. 5:14. Xavier, pasaden astean hemen bertan Gasteizko Getan Oinatz Bengoetxearekin entrenatzen aritu zen pilotaria dut ondoan Victor Esteban. Arratsaldeon. Hola, arratsaldeon. Bueno, estuviste haciendo de sparring aquí con Oñatz la pasada semana. Supongo que sufriendo viéndole hoy. Sí, la verdad que pues eso, le ha puesto el partido ya muy cuesta arriba, muy complicado. Ha empezado pues acelerado. Él sabe que si quieres ganar a Aimar tienes que arriesgar. Y bueno, ha empezado un poco acelerado y sí, sufriendo, ¿no? Porque la verdad que todos queremos ver un gran partido. Y Oñatz además este año se lo merecía, pues... Pues estar ahí más peleado, pero bueno, aún queda partido, yo creo que aún puede hacer más. Es que ricas cobico. Vale, muchas gracias. Ahora indi gehiago egin dezake esan du, partida irabazi dezakenik ez du esan, oso zailarri baitzaio, baina gehiago egin dezake, nola ez. Ongi erantzun dio sake horri Aimarrek. Ongi Oinatz, jaso, Olaizolak. Ireki motz-motzean, jaso Aimarrek eta Zabalera, bildu. Aimar, moztu. Eutsi Oinatzek, ongi. Hau ere ez da erraza. Ez zin horri eutsi. Errez ikustek, Aimar, errez. Hankaz da pelota harrigarrik eraman ez, eta gero... Oain gone hor kantxa errein, atzeak apauzu bat emazitzik maten. Lehen alden askoze agresibo jokatzeik, eta gero gaina milikien, eta gero... Errematatu da askotan ez dik aukeraik izan, baina errematatzeko aukera izan du nene errez bukatu duz, da batik bat defensan da behintzat gaur oain atzeneko tantuta luzimendu gehiena pelota zailik eramaten da, harrigarrina aide egiten. Orain 10 urte lehen txapela irabazi zuen haren antzik, bat ere ez dik Aimarreko esan. Taktikoki esan nahi dira, jokatzeko eran, orain den aurrera egiten dik, beste pilotari bat zuen bilakaerak eta behartuta ikusi dik, berak ere horrelaxe erasaten diela aurkariei eta errakurso handiak dituela bazekik, eta sekula baino erasokorrago, orduan berriz,
dezentez maila txikiagoa zuten pilotari egin ere, ia 300 pilotakako partidak eta jokatzen zitian eta jokatzen utzi ere gehiago egiten zian eta oso bestelako jokoa dukau. Bai, dudik etzok erabat aldatu ala eta jokatzeko era eta Aimarrek be buru erabat aldatu la jokatzeko eran, baina aurreak gaite Sotamano boleaz ezkargantxo zairez dena aurre aitzen dik eta denboik ez eman aldala aurkari di jartzeko eta jokatzeko eta nik uste doa ikaragarri dizkik eta hola jokatzeko doa ere aie baino zehatu indek, hori joku agresiua aitzik lehen alden eta nik uste kulpe aldi eukiola horra aurren iruko eukiolako eta nik uste Aimarreke jokatzeula oain enbeste jokatzen lautarrin eta buruz burue bai gai baten baino gehiago ikiola irutzata eta kulpe gainea zehula iruko dula irutzata iruko aurren ezpazun esan ez zula era onta jokatuko irutzata. Ongi etorri zaiola, eh? Arke bilakaerda bat izatera behartu dik eta ongi etorri zaiola. Bai, baina beak jo doa ikeragan. Jakina, jakina, bilakaera hori eozen jarkez. Beste gesai atzetxuk, baina etzeo. Hoi, etzeo kopiatzeik. Hola eta hola. Zer, eta aztean zer kritika batzuk izan ditu pilota autatzaileak edo ez dakit pilota gehiagi zela eta zeuek ere aipatu dituzue olakoak azeran. Zer dut ezue, pilota zale gehienen iritzean, bueno, nik iritze egin dudan pilotazaleen iritzean behintzat, bai, bote pixkat eta badu, baina gehiagizkoa ez, agian pilota hau, ez da? Ez du ematen. Lehenik aipatu, ez da, etzatak irutxu hain itxusi, txapelketan da itxusi hau ikusi zio, eta zean, baina etzatak irutxu nahi hain itxusi, frontisetita da, bote ezentea, eta frontisetita ezentea ateatzean, baina nahi, lehen gon hor eunkari atzuk eta esan zuen bezala, eta goinatzen behan, adierazpenak eta haituta eta ikusita etzatak ibiltzen hain gehiagikoa hain ikusie ama sei eta bost ama iru tantoren aldea dira batean lortu du Aimarrek eta gutxi asko eutxi egiten dio. Alexanderrek lentxeago bidali digumezu bat urduri xamar dago oinatz. Lasaitasuna mantentzen ere jakin behar da erronka erraldoien aurrean. Zer gertatzen zaio? Hori, tensio handiarekin hasi da. Eta Aimarrek aukerarik txikiena baliatzen du. Tantoa burutzeko. Eta geho frontoia etorri pentsauta arriskatu inberzeko eta arriskatuta gauze espazazki ateatzen etzeuket irabatzen eta pentsamentu horrekin da haze erantzuna eman dio horrengoan oso oso bizi erantzun dio eta Aimar pasatu egin du pilotak da horrek eta arrisku gaundik hartzetukenen bakik eunek eun batzuk gutxi izatetuk den ateatzean baino beste aldeko gehiu izatetuk eta geho lotut hasien nervioso hasiek ezerretza joan ateatzen hasi erartan sakei erantzuten oso gaizki haituek. Eta horregatik batik bat Aimar hartu duen marka joan hartu duen alde hori. Presaka jokatzeko ikartzeik batzutan bai, eunek izatetuk, baina hain gutxi izatetuk, eten ateatzenak. Batzuetan gertatzen da, baina... Atera du Bengoetxeak, eutxi Aimarrek. Atzeraka etorri da Aimar, saietxetik ederki, Ormadikoa, oso azkarra eta ona! Ederra, eh? Bai, bai, oso azkarra. Ederra izan da benetan. Oain, ahide gain, nik uste goinatzo hain da idala behoku egin. Oain sartu ala partidun pixka bat. Atzeneko tantotan ia beste oinaz bat ikusten nahi gaitu. Etxi hartutakoan edo bat askotan gertatzen duk hori. Galduta ikustekenen, piskia zehatzea izinen, piskia bat ikusten dut. Batzutan honea tortzeiz behia partiu galduta ikustekenen da.
Bengoetxea. Sake gaiztoa, eraman ordea Imarrek. Eraman du azkarra antxoak endu gainean. Deja da, kaskarra, gero ongi moldatu da, Pumpalaster, irekia Imarrek ongi, jaso Oñatzek. Ola izola. Irekia Imarrek. Nola mugitu. Eta gero, nola mugitu. Oñatz lekuzkampo zeukala, erki moztu duzokora. Tira lukiaz bat ezela, pelota. Ama zazpi eta zazpi. Eta berriz ere, aulkira, ja azken utxartea izango duela. Laugarrena, laugarreneten aldia. Laugarrena. Beste bat geratuko litzaioke oraindik ere. Aurten lauterdikoan galdu duen partida bakarra Aimarren aurka galdu zuen Bengoetxeak final laurdenetako ligaskan Iruñeko Labrit pilotalekuan lehen zatian fisikoki lehertu egin zuen partida gogorra izan zen oinatzentzat oso oso gogorra eta Aimarrek berriz inoiz jokatu duen Horgeia okarik handienetako da jokatu zuen. Hau esek izan dira urtengo bionenak. Partida orekatua nahi genuen. Ez zedila bere ala hautsi. Baina amairu eta hutseko horrek pilotazaleak bezala gugeu ere hotz xamar utzi gaitu gerora etorri da Oñatzen erreakzioa neurri batean, baina ja aldeak ikaragarriak dira. Aimar Olaizola. Erantzun dio. Botez Aimar. Aurrera egin du Bengoetxea, Gormabikoa dotorea. Erra, huere, Josan. Bikaine, bikaine tantoa. Luze, erki bini du Oñatzek, eta gero bukaera ere aparta. Aurreak aire eta bidipata ikaragarri izan dek. Oso ona. Saskira Oñatz. Santolaia anaietako batekin, aurreko epailearekin diardu. Hautaketan Oñatzek, Bengoetxeak atera duen lehen biziko pilota da. Iduri duenez. Joanes Alantzabalek dio, Aimar dela pilotako Messi. Onak gehiago ere badirela dio Joanesek, baina denetan onena hau xedela Aimar Olaizola, eta azken bi urte hauetan bereziki
ez dago zalantzarik aurrez gustu kontua izan zitekeen, baina Bengoetxea bebetik ongi moldatu da, ez zuen erraza, baina Aimarrek txokora igerri egin dio Oñatzek, kantxoa jaso, ordu aukera Leitzarrak txokoan. Beste aukera bat, eskuin sotamanoz luze, ia pasatutako pilota Jaso Aimarrek, motz-motzean gantxoa, eta tantoa Olaizolarentzat. Hau ere latza izan da. Hau ere latza izan da. Flipper Digitalek dio, orekatua ez, tantu bikainak bai, eta alaxe duk, orain tantu bikainak bai. Usgarrik eta esatetena, Aimarrek klasea, teknika, ikeragarri edi, baina gaur erakusten aidek zea bat, defensa bat, hanka batzuk, arritu, bazekin baukela, baina gaur berriz ikusi, eta gaur berriz arritzen aina, batipat gehina horrekin, Bere defensakin, bere hankakin, ze pelotak eramaten ari dan. Horre ere, ia pasatu dago pelota eraman du. Hemen, gero, gantxoa motz-motzean ona zen, baina begira zer egin duen, iritsi, pasa, eta lauterdiko arrastoa ederkin eurtu gainera. Amar tanturen aldea. Ezin alderik murriztu. Ezin alderik jan. Iñaki Mintegiak dio, ta hiru jodela pilotako Cristiano. Ark egin gomentzizkion Kilimak zapoari. Akizu, Goizuetarrak ere. Zapoak direla. Aimarrek, bueno, eta orain futbol kontuekin hasita. Hileran datozkigu, Jokin Zabalak dio, Aimarrek urrezko pilota merezi du. Eraman, Oñatzek, moztu Aimarrek. Ongi Oñatz, arro-arro, bere buruari denbora emanez. Horra aurreratu eginda, baina txokoan dejada egiten hasi da, eta txapapera joan zaio. Zoi baina, titin, buenas tardes. Buenas tardes. Bueno, se le ha complicado el partido a Oñatz desde el primer pelotazo. Sí. Primer pelotazo, el primer saque, Aimar está jugando perfecto, muy, muy seguro y con esa ventaja de, creo que ha sido 13, ¿no? Por lo menos 13-0, creo que la ha matado y se ha ido muy fácil del partido y Oñatz, pues bueno, ha entrado ahora a mitad de partido, a partir del 15-16, ha entrado un poquito en juego, pero bueno, Aimar con esa ventaja es muy difícil que... darle la vuelta y está jugando perfecto. Y pasa muchas veces cuando está en cancha Aimar, ¿no? Es que pelotari muy seguro. Bueno, muchas veces hoy ha pasado en esta final y lo desgraciado es eso que haya pasado en una final. Creo que Oñatz suma mucho más juego, lo tenía igual de difícil porque Aimar está jugando muy, muy bien, pero yo creo que esa ventaja, pues bueno, Aimar con esa ventaja encima de lo que juega, pues le das esa ventaja, pues al final ahí está el resultado y con todo merecimiento, pues Aimar yo creo que va a ser un digno campeón. Nada, Augusto, gracias. Vale. Ogei eta amazortzi. Honek hartzen bat duziok. Aitxe irabazen. Hori, Olaizola gaztea duzue. Olaia amaren ondoan, altzoan. Gustura. Zer hartzen bat ziok, gauze gondi juaztela. Horri, gainera pilotako finaletako emozioak bizi izaten. Amaren sabelean ere hasi zen. Xalaren kontrako finala galdu zuenean buruz-buru. Orduan, gaixoak sufrimentu latza izan zuen. Gaur berriz hasieratik partida ongi bideratu eta amasemeak irribarretsu askoz ere lasaiago. Artekariak ez daude gustura, jakina,
lan gehiago egitea espero zuten, eta hauei hori xeko mendizaie lana, baina partida ziren bezala zita eta partida doan bezala joan da, lanerako aukera gutxi izan dute orain arte. Iker Salaberriak seigarren zapela goizuetara, aupa Imar. Olaizola. Gehienez ere, bisake geratzen zaizkio. Airez erantzun dio Oñatzek, txokora, txokotik Zabalera, asko arriskatuta egindako deja da. Aimar, ordu aukera Oñatzek, baina oso motzean eta erdira jokatu du. Olaizola! Txokoan Aimarrek, eta pasatu eginda. Lauterditik pasatu eginda, Aimar harritu da, protesta eginduenik ere ezin da esan. Protesta, bezala, bai, protesta bezala. Izatera ere ez da iritsi hori, yes. Galdetu bezala egin dio, eta Aimarrek ez da egin dik, nik uste ez du dela, gogoan Aimarrek ino izkenu itxusirik egin izanik. Igual gurutzatu eta trabaren bat edo, baina... Nik eta... uste, bai... Ez takipa, ez takipa ez ote den balekoa hori. Ona, izan dela matzen dik. Nik uste balekoa dela. Nik uste balekoa dela. Bai. Gogoratu partida honen aurretik eman dizkizu egun azalpenak. Pilotak zentimetro bateko diametroa besterik ez du ukitzen lurra. Eta hor ez dut etzait iruditzen, ez dut uste marra ukitu duenik. Baina orduan esan dugun moduan hor epaileak dida batean adierazi behar izaten du, gainera hor ez dago txaparik, ez dago zurik. Pintura soila da hori eta are zailagoa da asmatzea. Aitzol Martinezak dio pilotako Messi oinatz dela, ona eta umila. Eta Jontxo Martinezek, ena izaimarzalea eta ez dut inoiz animatuko, baina berak egindakoa txalotu beharrekoa da. Bengoetxea. Sake erantzuten oso ondo, Aimar. Beho beti irikiz gainea. Zabalera, ongi bildu du. Ireki Bengoetxea, eraman Aimarrek. Nio, ederra doa. Ederra doa tantoa. Eutsi goizutarrak, oinatz. Ai, horreztu esmatu. Baina gero ongi moldatu, Aimar pasatutako pilota, Ormabikoa eta tanto! Eseus! Eseus! Zer izan da hau ere? Ikaragarria, Josean? Bai, bai, hor azkar jokatu dio oso. Eta mugimentutan, pelotare bai, mugimentutan bai, azkarri bilituk eta atzenen. Hor ustegaben pasa bezala intzio pelotoi, pasatu eta bilatuek eta Aimarek arriskatu bipa eta genda ikaragarrizko jokaldiatea zaio. Ikaragarria, tanto ederra izan da, hor oinatze gero erdi-erdira egin duen jokaldi hartan ez du asmatu, gero hor ongi moldatu da ala ere, baina Aimarrek ez dio gehiago aukerarik eman, Ormabikoa, tximista bezala, oso, oso ona. Iñaki Osak, Alemaniatik, Munsterretik, aupa oinatz, EITB.comen bitartez.
Arkaitz Iturraspe berriz Andorratik partida ikusten. Hemen gaude Arkaitz Endika eta Xabi. Besarka da hundi bat Bermeoko pilota zale guztiei. Aupa Imar. EITB.com en bitartez ari zarete asko eta asko atzerritik partidak ikusten. Besarkada bat, besarkada bana. Aimarren azken sakea aurrera egin du Oñatzek eta hortxe bukatu da finala. 22 eta 9 tanto onak ikusi ditugu. Ala eta guztiz, beste emozio bat, beste oreka bat espero genuen, ez da alakorik izan. Alde batetik, Aimarrek gaur ere sendotasun ikaragarri erakutsi duelako, asko jokatu duelako, ohiko goi mailan eta bestetik berriz, Bengoetxeak hasiera oso txarra izan duelako. Aurrera! Aimar, zorionak. Guk eta segurazki ik ere etzuen olako partidua espero, azera, amairu eta huts, hori horrei buelta batea oso zaila da. Bai, bine, bueno, nere aldetik gana asko zehoki, ez nik uste. Manakin partidu zaila nula, zer digan berak. Pilotaria hundi eta hemen garbi hori beti izate guanak. Egun ontan eta momentu ontan jokatu behar da ez, eta nik uste ni hasi iratikan oso zentratuta, ongi jokatu duela, eta bera hasi iratik nire zaur gehi gol pixkat prisa gaitu duela ez. Gauza askotan ondo, baina pati bat zakeak ere materakoan. Hola, hartatu? Zakeak ere materakoan ere oso ondo. Ba, ni beti izate buruz, buru importantea, bai, zake, zakatzeo garaian ebait, arrestatzeo garaian ebait, eta nik uste bi egon gehitu gala ez. Zakatu nahi kongitu, dero arrestatu ere bai. Puntu mundu nahi legatu aiz, txapelketa ontara. Bueno, ez da, nire ustez behintzat demo bastante damakit, ez nahi kongi jokatu ezta. Nire aldeetik oso gustora, etzen partidu erresan ikarazo batzu dugu ditu, baina bueno, gaurrintako partidu oso gustora. Aztean zer harritu gaituk materialari buruz, ez diatuzte bilarri nor materialari buruz ez errezango duenik. Ez da, igual bai, ez nik beti esatu gana, Leno beti kritikatu izan duen ez pilota bat joatetzen joalako ez, eta guain pilota bizitxo bat ere eta ale kritikatu anik uste. Alde uzi dati beti kritikatu izaten intzara batzun parte digan eta horre izte kaso egiten. Zigarrena. Bai, bueno, hemen importantena txapel bat gehiago. Eta beti izate guana nahizta zeigarren izan, urrengo txapelketan ba aleik ez banu bezala bateko naiz, iluso hondi egin. Txiki, zuen txiki hori hor dabil, bitxo egin da, zuen txiki hor dabilela. Bai, ja nik uste konturatzea hasia dola eta ja normala, ja pizio ere badukia imaz frontoira torri zen. Eraren txapela? Bai, berantza, gero anrentzate bai eta gero atiantzate bai ez nik uste. Ja urte bat ati hiltzen egin urten eta gero hortik aparte gero goiztutako jendentzate bai ez nik uste. Berak ez suertza hundi indutela gaurko unen konteira tortze ez, terresak azte pila bat etorria eta bera irezken nire nire. Zorio nahi ondo ospatu eta beste txapelketa bat gainean duzu, eh? Hara, eskerrik asko. Gustura dago, Aimar Olaizola eta hementxe aipatu ditugunak, emaztea eta semea. Gustura. Ja, asia da hortzen. Irabaztean denak pozik izaten direla inguruan. Egun hauetan ikusi duzue 1977 urtean Poliarretaik eta Titinek jokatutako finala errepikatu lehi final ikaragarria izan zen ura ere. Eta Julianen ondoan ageri zirenan mutikoak Julen eta Beñat ondoan ja koskorxeagoak. Eta hau ere hortxe zegoen sortu aurretik ere ia amaren barruan bizi izan ditu finaletako tensio eta urduritasunak eta jai orduko hemen dabil. Armailetan oraingoz gozatzen urte oso onak tokatzen ari zaizkio. 2012 urtean binakakoan lan aparta eginda gero Mikel Beroitzek eta biek ez zuten finalerako urratsik ematerik izan. Gero buruz burukoan txapela lortu zuen Aimarrek, gainera Juan Martínez de Irujori sekula baino errazago irabazi zion eta lauterriko honetan ere ikusi duzue. Nagusitasun handia erakutsi du finalean ere. Asier Gartzia, Arratsaldeon. Berdin. Hasera txar horrek kondenatu duenaz. Bai, egin zan bai, ez. Ez di, hasera osona izan guretzako eta markagailu horrekin, ba, bueno, dudak eta sortu zaizkiu eta horrei buelta ematen nahiko lan zen, baina, bueno, nik uste gero Inatzek buska buelta eman diola egoerari eta saiatu dela, bere joku ateratzen, baina Aimarrek ja markagailu hori, tranquilidade horrekin, ba, ez da arrazio izan du, ez. Oso lotuta atera da, ematen zen hasiera batan presiorik gabe bera zegoela, baina gero
Bueno, lotue baino gehiago itxeko gehiagikin igual, ez? Nik uste oso azeleratue atera dela, arriskuk hartzeko asmoa da ginen, baina arriskuk hartzea gauz bat eta bestea horremesteko presak inolaztea, ez? Zentzurtatiken, bueno, ez du jakin partidu hasiera hortan behar den bezala egoten, eta horrek baldintzen du. Eskerrik asko, Asier. Burumakur, Asier Gartzia, arriskatu bai, baina hainbesteko presari gabe, baina ez baita errazan. Analizizio hori du da dituta da, baina etxetik, hola ekartzekenen burun, hori ekartzekenen arriskatu inbeakela, duemen egonea etorri da atzea ziko epa. Eta ez zaizkio gauze gatea, gauze oker jarri zaizkio, ez zertan ez ikasmoatzen, sake eramaten ez ikasmoatu, esate botera eramaten, Oso lotuta, dugu zuei, ala, presaka eta lotuta. Oizan, zuei Juli Arretegirekin gertatzen zitzei zuena. Zuek ari irabazteko, irabazteko, zuek Juli Arretegire irabazteko, zuek eguneko egun eman behartzen duten, eta berak egun bete-betea ez izan. Bai, bete izan dut hori. Aimarrekin ere alako zerbait gertatzen. Lauterdia berezik. Irak ikala gehitxokin, irabazteko konfiantza gutxi dikin. Bi mila eta amabigarren urtean lortu du. Lehenbizikoa irabazi zuenetik, amar urte bete direnean, lauterdiko seigarren txapela Aimar Olaizolak. Eta hor dituzue, aurtengo lauterdiko bi hoberenak. Lastima Zoñatzek ez du duen mailarik erakusterik izan finalean, baina zer egingo zaio ba? Ametsa egia bilakatzerik ez du izan gaur Oñatzek, gor saiatu bada ere. Eta zapela berriz ere Aimarren buruan. Ez dakit leitzarra harrapatzeko modurik badugun. Bai, oraintxe zartuko da, Elena. Inposibila ira aztea eta olaxi izan du, ez? Nere baza zen osongi aztea eta bera inkomodatzea eta ez da ala izan du. Alderantzi izan du, bera gongi jogatu du, ni oso gaizki, hasieran gehien bat oso nervioso. Eta bera kaixi irazio eta zorion duen behar da. Eta behar sekulan izan den maixurik handiena, Lauter? Ni oso nervioso hasi naiz, ez? Da bere pilotakin gehien bat asko etortzen zen eta ez nire usten pilotari. Eta horrengatik bera basate izot amarru joan da eta hola Aimarri irazte imposibila. Eta zer pasatzen da burutik une horretan, zer pasatzen da? Bueno, egizan, nahiko partidutik enkampora ondu naiz, ez nahiz bate gustora sentitu partidu guztin, ez nahiz zentratu. Esate izot asiratik enpensatzen nun oso ongi jokatu barra izan nula eta gaizki hasi naiz eta berak dena ongi jendo beti bezala gaurre ongi indo. Eta bueno, merezimendu zirazi, hau. Berak ere, pixkat estutu duzunean sekulako defentsa erakutsi. Bai, Aimarre baki du ikara arrizki joku edauke, ez? Beti hor dago, gaina partidu gotara hotxu edau, ez? Ni oso ez ditatu hasi naiz, bate gustora ez kantxan, eta berak gauzeko ongitekin bakarra bai xira zit. Hoi etxek izan dira, baina atzmengo etxearen itzak, Xabier. Arriskatzera etorri da. Gauzak ongi atera beharra zeukan, eta ez zaizkio nahi bezala irten. Eta akordatzerako gainera oso minutu gutxian, amairu eta huts aurreratu zaio Aimar. Goizuetarrak berea eman du, maila ikaragarrian segitzen du. Belauneko lesioa ongi hartatik itzuli zenetik, maila ikaragarrian segitzen du nik uste. Sekula izan duen jokurik ondiena, konfiantzarik eta jokurik gehien oraintxe duela, lesio hartaz geroztik. Eta gaur ere eta txapelketa honetan ere erakutsi du eta urte oso-osoan maila haundi-haundi-haundia erakutsi du. Eta merezitako txapela du inolako zalantzari gabe. Partida guzti-guztia irabazi ditu. Oñatzek berriz galdu dituen biak Japoaren kontra, Aimar Olaizolaren kontra. Tira ba, gaur gure lehiaketan parte hartu zuen on artean, zotz egin dugu eta suerteak hause erabaki du. Arrigorria gara joan da, iPad bi dotore hori. Arrigorriagatik egin du apustu Jon Jauregizarrek eta suertea ere alde. Zorionak Jon, laster izango duzu etxean. Eta jarraian partiduko tanturik onena eskainiko dizuegu. Gure ustez, bat hautatu behar izaten da eta izan da non hautatu. Finala ona izan alda. Ez da final ona izan. Final haundia eta gogoangarria izateko emozio ere behar izaten da, tanto on sorta bat ez kanpo, eta gaur ba, tanto on sorta eder bat izan dugu, non hautatu bazegoen,
naiz eta finala ona izanez, edo guk espero genuen bezalakoa izanez. Eta azkenean, hauxe da, gure aburuz, 2012. Urteko lauterdiko finaleko tanturik onena. Magna Magnesitas Navarra enpresaren eskutik ikusiko dugu. Oinatz Bengoetxearen sakea. Aimarrek defensa. Bengoetxea zabalean erki utzitakoa, baina iritsi eginda eta bildu egindu Aimarrek. Ireki bikain, horri ere erantzun goizutarrak. Txokoan moztu ongi, jaso Aimarrek. Oinatz agintzen ari zen, horreztu asmatu. Alere ongi moldatu da gero eta hemen begira zer egin duen. Ja, defentsako lanean ari zela zirudien eta bapatean ezkerrez hormabiko hori jodu tximista bezala eta tantoa beretzat. Hauxe izan da, gure babeslearen laguntzaz eta gure aburuz final honetako tanturik onena. Bal daukagu, segundo bat. Aurrera, Koldo. Bona, ben dut, Fernando Hogeta. Bueno, nik uste dut final hau hain zuzen ere hemen jokatu dela, ba, beraren lanari esker eta bere taldearen lanari esker gustura. Final bat Gasteiza ekarreta. Bai, ni oso gustura nago, ze bakizu ni pelota kriston pila maite dudala, eta beti pentsatu izan dut, egun handiak, finalak, jolastu behar diala leku guztitan. Eta geuza bagera bainere jolasteko Madriden, Bartzelonan, osdakizen lekutan, ba, gehiagora jungo gera. Gaur kasu honetan, bueno, nipo zinago, Gasteizera ekarri dugu, alkate etorri da, eta horrela pentsatze du lagunduko gaitxula aurrengo urtean lortzeko ere bai holako partido eharra gugitzeko. Bueno, partido eharra ez da izan, ze bueno, gaur egun Aimar da, bueno, ba da, San Aimar, esango nukeni, eta ezin eskoa Oinatz, ba, ezin izan du, baina hori da helburua. Ni uste dut, bakarrikan ez dugula Aimar finala Bilbon. Bilbon, Donostin, Gasteizen, Iruñan, eta ea lortzen dugu data Madrilen, Bartzelonan, eta gehiagora jutea gure kirola eta gure kultura. Ha, izan da dira, eskerrik asko, Fernando. Venga, zuei, aio. Fernando Palacios, hogeta zenaren, hogeta hundiaren, pilotaleku honi izena ematen dion, izar hundiaren semea gaur egun gainera Arabako Pilota Federazioaren presidentea da, eta arrazoi osoa du pilotarentzat, ja, pentsatzen hasita geunden final denak Bilborako izango zirela, baina aurtengo hau Gasteiza ekarri dute, eta ados nago gainera finala beti leku berera eramatea baino, pixka bat banatzea eta urtez urte bateko eta besteko pilotazalei poz ematea ona dela dionean erabat ados nago Fernandorekin. Eta hori lortu izanaren erantzule nagusia, arduradun nagusia, bera dela esango genuke gainera. Ea, datorren urtean ere, datozen urteetan ere, horrelako ekimenak edo antzekoak eta bestelakoak pilota bultzatzeko ekimenak burutzeko babesa ematen dien Gasteizko udalak esan duen moduan. Elena, baduzu norbait elkarrizketatzeko. Bai, alaxe da, nero ondoan Vicente Artola, Aimarren eta Oinatzen masajista. Vicente, arratsaldeon. Arratsaldeon. Erraz irabazi du, baina behar bada, ez dakit, pena hartu duzu ere Oinatzen ikusita. Bai, horren erraz irabaztia pena eman. Si pentsatzen hon beste partidu klase bat ikusi gogen dula, baina, haidean, behin ikuste dut oso nervioso hasieran, da Aimar egin ibazen jartzeanean amabita batez partidu iztio aldeiten. Da, bera oso netzak oso nervioso eta dakin ez du jokatu netzak. Dena den zale batek bidalitako mezua da, hau pilotako mesi dela Aimar alegia. Lauterdian behintzat garbi dago masurik handiena dela. Beno, ikuste da, desplazamentuak eta oso azkarreik egin jo indar asko egin egotzen dagoetan, eta beak pelota atzian jarri behar denean, atzian jarri behar du. Ta aurrian airea sartze danean, egotzen baino beto zabalea, txokoa dene uste dut, eta bai, lauterdian nik uste oso aixa mendeatzea idu. Orain dik irabaziko ditu, beste batzuk. Bera, nik espero gintza beste bat irabaztea. Eskerrek asko, Vicente. Zuei. Bueno, urteak aurrera doazela, eta ja, banaka eskatzen hasita daude. Baina, Aimar nola dagoen ikusita, oso eskaera humila ematen du. Vicente Artola, masajista, korrikalari ederra izana gainera, bere garaian, eta gaur egun, ba, bueno, Aimarrekin aritzen da, Aimarri masajeak ematen dizkio, Aimarren gorputza, makina,
zaintzen du beste hainbat eta hainbat kirolarirena ere bai. Estadistikak oraindik ez ditu eskaini. Erakutsiko alditugu. Hauexek dira partida honek utzi dizkigun datuak. Olaizola bigarrenak egindakoak 13 izan ditu. Sakez bat, iparetaz bat, airez bost, moztutakoak bi, luze joak lau. Galduak berriz, hiru besterik ez. Bata marraz atzetik joan zaiola uste izan du epaileak, baina nik errepikapena ikusita balekoa zela esango nuke eura ere. Ja, berdintxo izango da baina. Erasoan bakarra galdu du eta beste bat behartuta. Bengoetxeak berriz, eginak sei izan ditu, biparetaz bi, airez hiru eta luze jota bat. Galdutakoak berriz, bederatzi. Eta gaur sake errestuan ibili da oso oso ahul sakera male haundia da aurrelaria izateko errekurtso haundiak ditu airearen bila joaten denean ere, baina gaur eramateko sake asko utzi du eraman gabe. Zazpi hain justu ere, 148 pilotaka da besterik ez, 47 minutu eskas jokoaren iraupena, partidaren iraupena eta 7 minutu besterik ez jokoarena. Eta tira, Josan, gehiago espero genian, baina zer egingo diagu, ba, partidak eta finalak ere ez dituk, beti nahi bezalakoak izaten, eta orain honetan batek emandik berea, eta bestea berriz hasieratik ezinean. Finala izatetek, egun handi bat, festa bat, eta nik beti izan izan dut, ikuskizun aztek frontoia beteta ikusitakon. La alde hortatik, jende pile, giro bikaine, animo ikera garri bi pelotarintzat, eta geho partidu ezteko nahi izan, baina zenbat aldiz, zenbat final izatei bagunak. Zenbat historin zehar makina final ikusi, eta zenbat izan die baola. Puska batean... Burun gehitzeginak. Puska batean ez dugu finalik izango, urrengoa 2013an izango da, baina oraindik hilabete asko falta dira. Aste artean etzi aurkeztuko dute, binakakoa eta San Tomas egunean, ostiralean eskainiko izuegu guk, lehendabiziko partida. Honen beste zamaituko dugu gaurkoa, eskerrik asko gaur ere gurekin bat egiteagatik, eta jarraian 2012ko lauterdiko honetan ikusi ditugun tanturik onenen laburbilduma eskainiko izuegu. Esker mila, izan ongi.